Tolosatik Donostira. Gure herritik hiriburu nagusira, ez da ez tarte handirik. Zer dira ba? 25 kilometro. Lehorretik kostaldera, Urgozoen baretasunetik itsasolatu jolastietara berriz, marko inkonparabelera, badira txukun egin beharreko lan eta aleginak. Bestela, jai daukazu. Gauza zera izan daiteke. Geltoki bakarra ala zientokua, igaro behar izatea. Urte osoan kalkulatu ezin daitezken sakrifizioz betetako entrenamenduak bezalakoak. Eta jomugan, kontxa, amets eta helburu nagusia. Euskal Herriko eta ze kristo, mundu osoko arraun festa ikusgarri eta desiratuena. Baina badakigu eta badakizue, kasualitatea ez dugula ez nola nahi eta noiz nahi, ate joka itzaten. Zortea berriz, bilatu beharra dago. Eta benetazko saria, ereindakoaren ordaina, txukun eta tematiek indako lanari dagokiola. Mila esker beraz, Tolosaldeko Arraunklubeko neskak. Guregan berriz ere berpiztu duzuen txinparta horrek sortu dizkigun ilusio eta zoriontasunagatik. Jarraitu horrela. Natural eta indartsu. Urrungo bidaian ere bilete hartu eta zuekin izango gara eta. Bejonde izuela.